Gizunen artean bata gure gizartean genero ikuspuntutik zer gertatzen ari den ikertzea da eta horregatik ikerketak bultzatzeko hainbat proiektu eta deialdiak ataratzen ditugu. Bat, emakume eta gizonen berdintasunaren inguruko ikerketak egiteko beka deialdia izaten da, urtero 3 beka ematen ditugu eta bata da gaur aurkeztuko dizueguna. Horretarako hemen dugu Veronika Benedet, bera arkitektoa da eta gaur aurkeztuko dizuegun ikerketaren egilea. Lan honetan emakumeen arkitektoen ikusezintasuna azaleratzen da edo agerian geratzen da eta euren lanbidean emakume izateagatik dituzten zailtasunak eta aurkitzen dituzten zailtasunak agerian geratzen dira. Beti esaten dugu oso garrantzitsua dela argi erakustea zein den emakumeen ekarpena gure gizarteko arlo ezberdinetan eta kasu honetan baita arkitekturan ere emakume arkitektoen lana ikustarazteak laguntzen digu emakume haien lana aitortzen batetik eta bestetik laguntzen du baita ere neska gazteek referenteak izan ditzaten.